Kaixo artistak, zelan goaz letrekin? Beno, datozen bideotan, hiru fonema garrantzitsuak ikasiko ditugu. Bai, soinua esaten dutenak, ezta? Bai, baina gauza bat gertatzen da. Ez direla hirurak eraberean esaten. Gaur, TS-rekin hasiko gara. Eta nola esaten da TS? TS, esaten da. Ez da gauza bera, TS, T isa, eta TZ. Esan dezagun, T isa soinua zabalagoa dela. TS ez hain zabala, eta TZ oso fina. Joango gara ulertzen, lasai. Momentuz, guazen ikusten, nola idazten den TS. Gora, bera, buztana eta marra, korapioa, gantzua eta buztana. Eta hemen dago pertsona bat, ezin duena ikusi, bere txakur laguntzailerekin, ezta? Itxua, ezta? Pertsona itxua. Beraz, zeintzuk dira TS-rekin ikasiko ditugun letrak? Ikasiko ditugun hitzak eta hortxe agertzen diren adibideak. Lehenengoa fruta bat da, ezta? Mahatsa. Bestea da arrautza frigituak egiteko erabiltzen dugun bitxadera. Eta andre nagusi bat atxoa deitzen dena. Atxoa, ez otxoa. Ze otxoa hemen daukagu, ezta? Txanogorritzurekin hain ondo portatu etzena. Beraz, testua irakurri baino lehen, begiratu irudiak ea zehose esaten digun. Nik ez dute zer esango, bakarrik galdera batzu. Nor uste duzu izango dela protagonista? Ze egiten ari da protagonista? Zer gertatuko da? Eta azkenik, badago beste pertsona baten bat? Kontuz ibili. Hori da. Alde batetik otxoa daukagu, baina bestetik ere atxoa. Gogoratu atxoa zer den. Andre nagusi bat, ezta? Amona edo amama izan daiteke. Beraz, irakurri duzu? Nahi baduzu pausatu, itxarongo dut? Eta oraintzen nire txanda. Ea zelan ikusten duzu. Behin batean, atxo batek otxoa gonbidatu zuen. Lehenik, entxalada eman zion otxoari. Eta gero, mahatsa. Otxo gozetiak dena jan zuen. Baita atxoa ere. Ai ama. Beraz, otxoak bakarrik jantzuen entxalada eta gero bakarrik jantzuen mahatsa, ala zeo zer gehiago. Ai ama. Eta beno, hor galdera egongo da, ezta? Ea ondo erantzuten duzuen. Eta beno, bukatzeko lau hitz, ezta? Ez dakit ezagutza dituzuen, baina behintzat gogoratu truko bat dagoela. Agian hitz baten bat ez duzuela ezagutuko. Baina zein da trukoa? Lehenengo ezagutzen ditugunak. Itxulapikoa, jertxea, lotxa eta itxasoa. Izan daiteke agian itxulapikoa zuk ez jakitea zer den? Baina besteak baldin badakizkizu, agian ondo egin alduzu, ezta? Oso ondo, beraz, sorpresatzoa. Begiratu zelako historia dugun hor. Beraz, begiratu nora agertzen den hortze, eta hementxe. Nor izango da protagonista edo pertsonaia, ezta? Ametxetan ikusi dut nik itxasoa hutsik. Ametxetan ikusi ditut otxoa eta bildotxa. Jertxeak jantzita jolasean. Aurra gozaltzen arratsaldean, San Joan zua egiten otsailean, ametxetan, gau izartxuetan. Beraz, hementxe, otxoa daukagu eta hortxe bildotxa.
Gogoratu bildotxa zein den. Bai, bildotx txikitxua, bai? Ardiaren kumea, ez da, gogoratzen? Beno, aurrera artista,